Kaixo berriro ere danoi, deskantxo eta gero, eta orain eztabaida mailarekin hasiko gara, museoa eta hezkuntza laborategia moduan. Gurekin izango ditugu Miren Akordagoitia, hezkuntza sailaren arduraduna Santelmo Museoan, Eneko Kalbo, Kristinania Fundazioko erakusketa proiektuetako teknikaria, Xavier Fernandez Ekain Berritik, Rosa Erazkin, Laboratorium Bergara Zientzia Museoko arduraduna, eta dinamizatzaile bezala, Ales Ibañez Etxeberria, Euskal Herriko Unibertsitateko Gizarte Zientzietako didaktika irakaslea. Berarekin uzten zaituztet, berak dinamizatuko baidu dana, eta gero beti bezala aukera izango dugu bukaeran parte hartzaileek ere galderak edo zerbait esateko. Aurrera, Ales. Horreneko gauza ingo da, aspaldikan gogo handia dazkaten egiteko gauza bat, bale? Eta da, aurkezpen egitea erderaz, gero euskerara pasateko. Beti kontrako itzaten da, hori ingo da, bale? Etxein, Ales, ez zu oso ondo entzute, markatu. Ez, itxein hemen jarriko dut. Horrela beto? Bai, horrela beto. Bai. Ez nago oso txukun, baina, bueno. Igual dio. Aurrekon esaten nun, ez dakit aitu zuten edo larri xamar, baina, ingo nula aspaldikan gogo hundiek neskan egiteko gauza bat, hau dela. Saio euskeraz izan da, erderaz aurkeztu, eta gero euskeraz hazi. Erderaz aurkeztu, eta gero euskeraz hazi. Beti ala dalako, ez da? Eta alaziko naiz, vale. Pues nada, muchas gracias a todos por venir. Es una alegría que estéis aquí con nosotros en esta sesión con gente muy interesante de los museos guipuzcoanos y que nos van a contar su visión sobre lo que vamos a hacer, ¿no? Entonces, pues antes de dar la palabra, pues hacemos esta pequeña presentación y pasamos. Erderaz esaten un bezala, hemen gaur Gipuzkoako lau museotako edo museotako ekimen, enpresa, itinerario bezalako lau pertsonekin gaude, nik uste laurok oso interesgarriak, zer esateko gauza handia dazkatela, orkestu izkigute. Miren Akordagoitia, Santelmon dago, aspalditikan, nik esan berdet, niretako erreferentzi bat izan zala oin dela 15 urte, berak ez dakit gogoratuko duen, baina izan zen, musei buruzko nik irakurri nun aurreneko ebaluaketa hezkuntza ikuspuntutikan Iber aldizkarian aurkeztu zuen artikulu bat, eta niretako beti referenti bat izan da. Gaur arte ez geha esakutu, pertsonalki, baina nik hori esan egin. Eneko Kalbo, gaur egun ere Kristinania Fundazioan dago, aspaldikan ezagutzen dira, arazien aritatukoa eta erraman handia daukagu. Ongi etorri Eneko. Eta gero, aparte daukagu Rosa Erazkin, Museo Laboratorium Bergaran dagona, kaixo, Rosa, eta Xavi Fernandez gaur egun Ekain Berrin dagona. Zuek bi, zaituzet ezagutzen, eta gaur aukera dakat zuen berri jakiteko eta gauzak nola egin dugun haitzeko eta ikusteko. Aurreneko gauza, nik bi egun hauetan ikusi detenaren arabera, iruditzen zait, jende interesa gehiago dago teorikoki zer esan dezakegun edo teorikoki gure ideia nola den, benetan jakin egiten egunerokotasun hortan nola kudeatzen ibili geran, ze aukerak izan ditugun eta ze arazok izan ditugun. Barkatu, itxoin pixko bat, barkatu, ezke zarata handia dago, ez dakit mikro... Ni naiz? Gauza bat ingo dugu. Parte hartzaile guztiak mutututa eduki, maile inguruko parte hartzaile mutututa eduki, Alesek ezik, izabarein Ales dago letz egiten, eta zuen txanda danean hitz egiteko orduan egin, aber horrela... Bestela, dakaunean ere aukera izango du jakiteko zein da zarata gehien dakan, eta igual beste batzuk. Oin hobeto aitzen da? Bale, perfecto. Hobeto, bai. Bale, basaten nun nik uste hori garrantzitsua dela, zuek ze esperientzik izan dituzue, nola bizi izan dezuten, eta handikan horrela iritsi zaitere aukera daukagula egiteko mai inguru bat. Ez horren beste mini ponentzia den horietako bat, baizik eta elkarri ez apalduz, baina ezik, elkarri gehituz bakoitzak zer esan duen. Nere interesa izango litzake, ni justo oin hitz egin, eta bukaren arte hitz egin gehiago, hau da, zuen artean, benetako elkarrizketa ematen dalako, eta ni hemen zueran nagolako. Baina, saiatuko naiz tarteka, josten hainbat galdera
edo iruditzen zaizkiten puntu batzuk gehitzen. Orduan, nik ez dakit zeinek nahiko lukeen hasi edo bestela nik estrategia bat edukidet beti gelan da bolondresak aukeratzea, ez da. Oso kontrasen handia da, baina gauzak oso errez bideratzen du. Orduan, bueno, norbaitek ez baldin badu bere mikrofonoa aukeratzen horrena, enek hori esango gehiago, konfiantzak egiteak atelako da, eta. Venga, neko, zuria da hitza. Iriki mikrofonoa, meze. Ez, ezin dezu, iriki behar dizute. Oraintxe, entzuten zait, bai? Bueno, pues ni bolondres moduan hasiko naiz. Bueno, ni hemen Kristinania Fundazioan 2 urte bete ditut orain irailean, eta nire lana berez da hemengo erakusketa programa aurrera eramatea, ez? Nire lehendabiziko lana izan zen programa guztiok berrantolatzea, 10 urte dauzka fundazio honek, berrantolatu egin nuen pixka bat efikazia eta efizientziari begira. Lehendabiziko urtean niretzako izan zen aterrizatzeko eta bigarren urte honetan pandemia, erakusketa guztiak erori eta plan guztiak aldatu egin zitzaizkidan, ez? Orduan, ekainetik hona zer gertatu zen, niretzako izan zen aukera marabilloso bat, benetan esan da. Berez, urtebetera begira dauzkagu erakusketak antolatuta eta pandemiaren asunto honekin jende atxian gelditu behar izatearen asunto horrengatik, aukera sortatu zitzaigun mundu digitalera pauso edo salto handi bat emateko. Udaran zehar, konfinamenduan zehar, sekulako lana edo egin genon bideoak ateratzen, proposamenak egiten, jende atxetik ateratzen hasi zanean beste proposamen batzuk egiten, jendea parketatik ibiltzeko, menditatik ibiltzeko, kaletik ibiltzeko, programa desberdinak kaleratu genituen, ez ditudanak esplikatuko, baina nire kasuan erakusketetan suertatu zitzaidan aukera bat erakusketak digitalizatzeko, erakusketak eskaneatzeko. Orain, aurreko ostegunean inauguratu genuen, orain udazkeneko erakusketa, eta izango da gure lehendabiziko erakusketa eskaneatu egingo duguna. Aukera izango dugu internet bidez, webgune bidez, bisitatzeko, Google Street View moduko batekin, eta horrek emango digu aukera baita ere, erakusketan bertan dagoen informazioa zabaltzeko. Honekin zen lortzen dugu, 2 gauza lortzen dituz batez ere. Erakusketak ja betirako montatuta gelditzea, ze gure erakusketa danak dira aldi batera erakusketak, gehienez 2 hilabete irauten dute, eta 3 hilabete horiek bukatzen dutenean borratu egiten da erakusketa, baina digitalizazio honekin erakusketa betirako izango dugu ikusgai. Eta informazioa zabaltzeko aukera izango dugu baita ere, punto desberdinetan jendeak ahalko delako klik egin, eta hor bideoak sortu ditugu, testu desberdinak, linkak beste webgune, beste museo, beste informazio iturri batzuetara joateko. Horrekin egin duguna da, pareta puskatu, fizikoki, denboran, baita ere, jendeak ahalko delako hau, esperientzia hau bizi, ja betirako. Gure hezkuntza departamenturako ere bai aukera bat bihurtu da. Ze hemen Kristinania Fundazioan erakusketak 3 hilabetetakoa direnez, oso zaila da hezkuntza programa bat sortzea erakusketa hortarako. Gure hezkuntza eskaintza batez ere parkean egiten da, ikastetxeak etortzen dira, eta parkeaz disfrutatzen dute aukera desberdinekin, eta erakusketetara gutxitan sartzen dira. Zer gertatuko da honekin, halko dugula, programa bat osatu, hezkuntza eskaintza bat eskaini digitala, fizikoki etortzeko aukera badakikula oso zaila izango dela, eta izango dugu aukera mundu digital hori zabaltzeko ikastetxeetan baita ere, ez? Eta orduan, ez orain udazkeneko hontan, baizik eta pixkanaka egingo dugu, igual udaberriko erakusketarekin ja eskainiko dugu ikastetxeetara baita ere gure erakusketetara sartzeko. Orduan berez, esan nahi nizuena da, pandemiaren eta konfinamenduaren asunto guretzako, eta pertsonalkin niretzako aukera bat izan dela, pauso handi bat emateko. Pandemiarik gabe, igual hau zaila izango zen, reticentziengatik, azkenean igual dirua gastatzen zulako, gauza askorengatik igual mantxotu egingo zen ideia hau, baina honekin egin zen, kasi egun batetik bestera, gure ikuspegi hau erakusketena eta programa guzti horrena pixka bat aldatu, mundu digitalera saltoa eman dugu eta horretan gabiltza.
aurreko ostegunen inauguratu genuen, ostegun hontan datoz erakusketa digitalizatzera, eta supuestamente urrengo astean ja erakusketa guztia digitalizatuta izango dugu, eta ja mundu horretan ja sartuko gara buru belarri. Txipa jarrita dugu pixkanaka egiteko, prueba error lehenoko ponentzi batzuetan ikusi izan da prueba errorrekin egingo dugu gauza zabaldu, ez gea segituan dana garatzen hasiko, bezik eta gauzak pixkanaka sortzen joango gara, eta bueno, guretzako, pues esaten izan, aukera bat bihurtu da asunto hau eta gogotsu gaude baita ere. Bueno, nik jarraituko dut, porque Alexek ez du hitz egin nahi. Vale. Nik jakin badakit, bueno, nik Miren ondo ezagutzen du, Xabire bai ezagutzen du, Rosa ez dut ezagutzen, baina pendint daukat ara joateko eta elkar ezagutzeko, baina nik badakit, badaudela digital esperientziak importante bai Ekain Berrin eta bai Santelmo Museuan, Second Canvasekin, erreplika fisikoki bisitatu daiteke, baina digitalki baita ere bisitatu daiteke. Orduan, nik horiek ezagututa banekien zertan ari nintzen sartzen, eta aurreko esperientzietatik badakit zer bai eta zer ez egin, ez? Orduan, bueno, dazkat Miren eta Xabi, eta Rosan ez duten beste ezagutzen. Nahi badezute, hitz hartuko dut, gertutasunarengatik, eskerrik asko Eneko. Bueno, lehenko gauza eskertu, gonbidapena eta eskertu antolatzaileei, zeren atzoko saioa oso aberasgarria eta emankorra izan zen, eta gaurkoa ere izaten ari da, eta espero dezagun maila inguru hau ere, bueno, klabe batzuk emateko aukera izatea eta partekatzeko aukera izatea. Bueno, gure kasuan, bai, nik, bueno, hezkuntzako ataleko arduraduna naiz, Santelmo Museoan aspalditik, eta egia esan, nik uste dut ere bai, Enekoren hildotik positibidadean, ez, jarri behar dugu. Esan nahi, COVID, nik esan nahi, COVID-virus ez COVID-a. Osea, nik uste dut egoera honek museoa berriro pentsatzeko, berriro hausnartzeko gure praktiketan inguruan, gure metodologien inguruan, gure publikoarekiko erlazioen inguruan, guzti hori hankaz gora jarri digu. Eta eskerrak, zeren gertatu izan ez balitz egoera hau, bagian jarraituko genuke aiken hausnarketan, baina ez erain eraginkor batean, ez? Ordu nik uste hori oso positiboa izan dela. Gure kasuan, bueno, bapatean etxeran jun behar izateak, berehala teknikaria jarri gintuen jentere guztiak, bueno, baina arrapalada bizian, zer egin dezakegu, orain arte lan egindako guzti horrekin, nolabait publikoari helarazteko eta musea publikoari helarazteko. Orduan, batetik, horiek ere exigitu du komunikazio atalean izugarrizko lan, bueno, intensiboa, ez? Azken batean, hor pasagera, bapatean atal horretarak kargo guztia pasatzea, nola bitezateko, ez? Orduan, funtxea nola, egin deguna da, hezkuntza ataletik pixka bat hola zentzulokor batean, egin diren gauzak izan dira, bueno, dauzkagun ikusentzunezkoa, dauzkagun jardunaldi buruzko grabazioak, material guzti horiek dagoeneko nolabait repositorio batetan zaudenak ahalbidetu, asteka nolabait hainbat elkarrizketak guzti hori asteka hasi ginen igotzen nolabait jendeari helarazteko informazio hori, ez? Eta bestalde nik uste beste proposamen oso interesgarri izan zen, ekintza kulturaleko arduraduna eta hezkuntzakoa, lantaldean hasi ginen pentsatzen, nola gerturatu adibidez, pentsatuz gehiago familiei begira, baina baita ere eskolei begirako zerbait izan zitekena. Eta zan, bidaltzea halako pildora batzuk oso, nolabait, deitu genituen Santelmo kutxunak, piezen inguruan, pieza esanguratsuak diren inguruan, eta halako bi horritako edo hiru horritako informazio oso laburrean, hasi ginen, nolabait, astero, pieza baten inguruan informazio oso oinarrizko ematen, eta horren inguruan lan proposamenak bidaltzen izan zitezkeen, lan proposamen horiek, sormena lantzeko arte plastikoen esparruan, edo musikarekin nolabaiteko jarduerek egiteko, edo bestelako, edo fotokolaxak, azken batean proposamen bakoitzak piezaren arabera, planteatzen zuen jarduera bat egitea. Hori egin zitekeen, hori imprimatuz edo online, eta horrek ere gonbite bat egiten zion publikoari, nolabait hori partekatzeko museoak duen sare sozialetan, ezta?
Orduan, hori batetik, eta nik uste hori izan dela nahiko lan handia zikitu zigun, ze bapatekotasun horrek nolabait, kontuan hartu behar izan gerun hezkuntza mailan ditugun baliabideak, eta horiek nolabait egiteko material bat, nolabait izan zidea eraginkorra, eta aldi barean, erakargarria ere bai, ez? Hori izan zen aukera bat. Gero, hori horrela jakinda, lanera bueltatzearekin arazoa zegoen, ez egon kortasun honetan, zein izango litzatekeen nolabait eskolekiko erlazio hori, ez? Ze, klaro, eskolak bat batean, ni batez ere eskoletan zentratuko naiz, eskolak eta unibertsitarioak, ez? Nola etorriko ziren, ez? Zer egin, ez egin, eta, burutik pasa zitzaigun, eta hori hor dagokagu mai gainean, hainbat museo hori pasa zaiena, eta da, erakusketaren inguruan, erakusketa helarazteko, nolabait, mikrorelatoak edo mikrohistorioak sortu, nolabait mikrorelato edo bideoien bitartez webgunera eskegita, museoaren inguruko, momentu honetan dugun eskaintzaren inguruan, proposamenak nolabait eskolei helarazteko, ez? Baina, denbora juna hala eta ikusita pixka bat nola doan evoluzio hau ez egonkortasuna erabatekoa dela, atzo nik uste dut oso argi hitz egin genuen museoetan joera dugu produktuak sortzeko eta bezeroari eskaintzeko. Eta nik uste dut honek ere, Joanek esan zuen, Kontxak esan zuen, gaude momentu batean, benetan, eraginkorrak izan nahi badugu, benetan egin behar degula da bezeroaren gana jo. Eta gure bezeroak zeintzuk dira ikastetxeak, eta zeintzuk dira irakasleak. Badakigu irakasleak momentu honetan nahikoa daukatela taldeen kudeak eta ikastetxetan egiteko, eta nolabait emozioen kontua ere kudeatzeko aurrekin, zeren horrek esaten ari da eraginkortasun handia izan dula isolamenduak aurrengan, batez ere gazteongan, gaztetxoengan, txikienengan. Orduan, momentu honetan, beste plan bat jarri dugu, eta plan hori da, gertatzen da, egoera ere ez da oso erraza, batez ere hori, ikastetxean bizitzen ari diren konplexutasuna dela, eta baina nik uste oso importantea dela, atzo aipatu zana, nolabait produktuak sortu ordez irakasleengana jutea, gertutasunezko zentroetara jutea, gertuen ditugun zentroetara, irakasleekin bildu, eta atzo ere beste ikuspegi bat atera zen, niri ere begiak iriki zizkidanak, ez? Azken batean, esaten zen, elkarlanean aritzeko, eta elkarren artean, benetan dituzten beharrak betetzeko, eta eraginkorrak izateko, proposamenak garatzea, ez? Baina, atzo klabe bat egon zen, eta izan zen, irakasleak bakarrik, eta zergatik ez kontatu nolabait ikuspegi zabalago batekin, zergatik irakasleak, zergatik ez artistak, zergatik ez ikusi beste gizarteko esparruetan zer egiten ari diran eredutzat ere hartzeko, ez? Azken batean, batzutan joera daukagu beti bezero berdinaren gana jutea, eta nik ere atzo ere Pablok galdetzen zuen, ari naiz pixka bat ere botatzen hausnarketarako. Nola kaptatu irakasleak, beti daude gainezka, denborarik gabe, ze zailtasunak ditugu benetan iraskasleengandik eta irakasleekin partekatzeko eta beharrak detektatzeko. Orduan, une honetan, eta ez naiz gehiago luzatuko, baina helburua da, gure gertutasunezko zentro horietara, guk badaukagu ideia bat zer egin nahi dugun, baina berez, ideia garrantzitsuena da, zer behar duten beraiek une honetan, ez dakigunean eskola egongo den, presentzialki edo online, aula edo duten ikasgela burbuila horiekin, ez dakigu nola joango diren gauzak, benetan eraginkorrak izateko hezkuntza aldetik, zein baliabide, zein eduki, zer nolako planteamendu egin ditzakegun irakasleak, ikasleekin, agian da eskolara jutea, bai, ez, lehen atera da, Aitziberrek esan du, hori izaten ari da zenbait zentzutan ere pixkat problematikoa. Zein da irten bidea momentuan, zein da irakaslek behar duten beharra. Eta hori da pixka bat orentxe gure helburua, ez? Ez nahi dute gertutasunezko zentroekin izan bezala elkarrizketan jartzea, eta hortik nola abiatuta elkarlanean eraginkorrak izango diren baliabideak eskaintzea. Jarraitu bezakenik, eskerrik asko Miren, zure hitzengatik. Eta, ni Xabi naiz, Ekain Berriren izenean hitzeiten dizuet, eta nik ere azaldu nahiko nizueke pixka bat, nola bizi izan den guk,
urte hasiera hau, azteko barkatuko jazuenik pantailak goian dakat eta horretik bilatzen dut goraka. Postura pixka tarraroa da, baina netzako erosen hauxe da. Bai, ez da, ekain berrien nola bizi izan dut, gu azteko konzesio administratiboa gea eta enpresa partikularra gea, ez da? Enpresa pribatuak. Orduan, guri honek eragin diguna da, martxoan gertatu egunean pandemiaren ongietorri izetu ez, baina iritsi zitzaigun nola derrepentian eta moldatu berra izan ginen, batez ere, ginulako konserbatu, lan taldea konserbatu, museoa noski itxita zeon, aurrela egon behartzulako, baina, kudeak eta aldetik bai izan zara guretzako erronka bat. Lanak banatu genitun eta, noski, inberri izan ginen zen egoera berrira egokitu. Puntu bat eta arte, ez da? Noski, horrek eragin zituen, gelak jarri, protokoloak sortu, iristeakoan dauden kartel eta letrero danak egitu eta hori dena bai, baina esan nahi dizu dena da, lan handia izan baldin bada ere, pandemiak berarekin ekarri ditun kontzeptu berriak izan daitekeela kontaktu soziala murriztu edo talde txikitan bildu berriala, ez da egin dola esan. Hori dana, ekain berrin egiten denun. Ekain berriko bisita esklusiboa da. Talde txikiak ditugu, erreserbapean, eta beste taldeekin daukaten kontaktua oso murritza da hasieratik, ezta? Noski, hori dana egokitu dugu oraingo neurrietara, ezta? Lehen talde txikiak bazien, baina txikillo, baina beti izan dira txikillak. Esan egitena da, ekain berrin guk esperientzia aldetik ez deula egokitzapen handirik egin behar izan, ezta? Bisitak izaten du jarraitzen, esklusiboa, eskaripean, erreserbarekin, eta guk usten deuna da, eta erreflexio bat indegu, pandemian museoak zabali jarraitu dezake, ekain berri biziri jarraitu dezake pandemia honetan, horrela ahalbidetzen degulako, horrela posible dalako. Ekain berri ez da erreplika bat da, baina ez da erreplika bat bakarrik. Azkenean ekain berriko bisita guk esaten duen bezala zentzumenen bidaia bada eta ikastetxeen inguruan hitzein dugu, ezta? Irakasleak bere gelan aipatzen duen momentutik ekain berrira goaz eta lehen gizakia lantzen hasten dien momentutik edo historia horrea, ekain berria funtzionatzen ari da, ez? Ekain berriz bailaran sartzezean momentutik zaztarrein bailaran, ekain berri da hori, ezta? Ukimena, usaimena, zentzumenak bizitzen hasten geha hortik, eta erreplika da beste baliabide bat gehiago ekain ezagutzeko. Ekain ezagutzeko ekain berri etorri behar da. Bailaran sartzen zen momentuan ezagupen hori danak bizitzen aiza zentzumenen bitartez. Eta salto hori aipatu dezuena, digitalera, eta bai, neko gaurreratu duen bezala, ekain berrik ere, bai baditu Second Canvasen erraminta hori, azkenian, hori da erreplika digital bat, ekain berri erreplika fisikoa da, no? Eta inkluso Second Canvasen ikusi ditzakegu zaldiak edo dalakoa, are erresoluzio altuagoan, ezta? Ekain berrin baditugu audioa batzuk, ez dakit Creative Commonsen jarri ditugu argazki pila bat, ezta? Eskuragarri egon daitezen, eta bai digitalak atmosfera digital hori, mundu digitala hor dagoela, baina nik hitz guztia horrekin aipatu nahi nuena da, ekain berrirentzako bisita fisikoa da behar duguna, horrek funtzionatzen du. Esperientziak fisikoa izan behar du, zentzumen hori denak bizi daitezen, ezta? Desberdina da, irtera bat egiten duen momentutik eta ikastetxeen kasu dagoaz, bizipen hori ikasgelatik irten eta replikara joan hori dena bizi, isiltasun hori,
iluntasun hori, zentzumen horiedanak desberdin bizidia, eta urte hauetan guztitan horrek funtzionatu digun formula bat izan da, asebetetzen maila oso altuarekin, eta digitala bai, baino esperientzi fisikoak gure kasuan erreplika fisikoke bisitatzea behar dugu eta funtzionatzen du. Kaixo, eguardion, ni azkerekoa naizela uste dut, baina, lehenik eskerrik asko, Marta, bai inguru honetan parte hartzeko aukera emateagatik, eta, ni laboratorium museoaren, Bergaran dagoen laboratorium museoaren arduradun naiz, duela 2 urte, ni berez fisika eta kimika instrumentuen arduraduna, bildumaren arduraduna naiz, eta, oso garrantzitsua da arren, konbidatzen zaituztet, hori garbi edukiz, oso garbi daukate, oso ez ezaguna dela, nahiz eta Bergara Euskal Herriko zientziaren sorlekua izan, eta oso historia zientifiko, historiko interesgarria izan, guk duela 5 urte zabaldu genizkion ateak publikoari, oso proiektu luze izan arren, barruko lanak egiten ibili ginen, udal museoa da, eta talde multidisciplinarro bat osatu zen, bilduma hori berreskuratzeko, eta benetan, momentu hauetan, bere historia duela 250 urte ilustratu euskaldun hauek sortu zuten proiektu berritzaile hori, krisi egoera batean zeudelako sortu zuten, kultura zientifikoa sustatzeko modu edo proiektu bezala, gaur egun bizitzen ari garen COVID-aren historia honekin zientziak nik hor bai desberdindu nahiko nuke zuen lanen artetik, gure bilduma berez didaktikoa da, zientziaren zientzia egiteko eta erakusteko balio izan dutenak, eta argi dago bilduma bera didaktikoa da, eta hori pieza erreala ikustea oso garrantzitsua da, baina gu ez gara ohiko museoaren jardueran bakarrik geratzen, aldi baterako erakusketak hori egokitu daiteke, virtualki edo ez, osagarri, ni beti gauza berdin esaten dut, teknologia osagarria da, eta momentu batzuetan beharrezkoa da, baina bai zientziak errealidade puntu hori, eta gaur egun inoiz baino gehiago bere errealidade hori behar du. Beste guztian nik uste dut simulakro edo esperientzia desberdina da, nahiz eta aberatsa izan. Erakusketaz gain, guk bai lan egiten duguna gu, orain Euskaraldia dela eta belarri prest beti izan du gara, eta momentu honetan COVID-a dela eta barruko lanak egiteaz gain, ikusi genuen Bergaran, adibidez, Bergarako merkatarien egoera zeintzan, eta guk jarduerak horretara egokitu genituen, zientzia, teknologia eta berrikuntza jardunaldiak azaroan hasten genituen, eta uztailan hasi genituen merkatarien beharrak handiak ziren, eta ikastaroak antolatu genien, uneza daukagu ere, eske, klaro, Bergarako laboratori eta Bergarako historia ulertzeko denbora asko beharko nuke, eta benetan esaten dizuet, hezkuntza aldetik pixkanaka ezagutzera ematen hasi gara, baina kultura zientifikoa ezinbestekoa da, gaur egun COVID-a bereak sortzen dituen beldurrak eta ez jakintasuna, inkluso desinformazio itzela egon da, eta nik uste dut gu hortarako gaudela, inoiz baino gehiago, ni oso positibo nago zentzu horretan. Eta oso gauza interesgarria lortu ditugu UNED-arekin, hainbat erakunde zein herritar, eta lehen aipatu da, jubilatu talde ikaragarri badugu, eta gauza interesgarriak
ekarpen interesgarriak egiten dituztenak, eta hori hasiko gara urriaren 14ean berriro ere, eta beti ere, teknologiaz baliatuz ere. Osea, presentziala aldan neurrian eta era berean modu digitalean, ez? Bai erakusketan aldetik, bai hitzaldien aldetik, bai lehiaketak edo esatizuet, barnetegi teknologiko bat egin behar dugu, enpresariei entzun, esan zer behar duzuen momentu honetan, ez? Gu konturatu ginean, merkatarien alfabetizazio teknologikoa oso kaskarra zala, ez? Eta orduan, uneda edukita eta ikastaroa eman genien bakoitzari bere beharrak, ez? Edo aurrera egin ahal izateko. Eta benetan eskartu dutela, eta dinamika batean sartu gara, aldi baterako erakusketak antolatzen jarraituko dugu, aldu gurenean inauguratzen jungo gara, baina beste bide berri bat, eta hala ikusten dugu beti, ez da COVID-aren krisi horrek eragin duen egoera, baizik eta gu hortarako gara, gaude, museoa, herritarrei ez, gizarte duen beharrei aurre egiteko, eta gu beti zientzia, gizarte zientziak ere, eta psikologia ere sartu beharko genuke, egoera honetan, jendearen beharrak aldatu dielako, ze hori ahaztu egiten zaigu. COVID-a baino lehenago, gure jarduera mota batekoa zen, eta gauza berriak egiten ziren, baina publikoa ez da berdina izango. Ze pandemia bukatu ingo da, ez dakigu noiz, baina ez du pandemia noizbait bukatuko da, baina publikoa ez da berdina izango. Publikoa beste trauma, horregatik esaten du gizarte zientziak eta sartu beharko genituzke, pixka bat, ulergarria izateko, eta momentu honetan gaurkotasun handiko gaiak atera, zer dira PCR-ak, edo ze kezkatzen digun gaiak bideratu edo landu, jendea lasaiago eta aurrera egiteko eta erabaki hobeak izateko, baina ez publikoa bakarrik, agintariak eta publiko orokorra. Hezkuntzari dagokionez, guk, esan dizudan bezala, gure erakusketa iraunkorra bakarrik unida didaktiko bada, kultura zientifikoa lantzeko eta lehenengo batxilergo lehenengo mailakoak etortzen dira, horten, afororen arabera ingo dugu. Hola hasiko gara, ze hori digitalki egin dezakegu, bai ez da gauza bera. Osea, eskolan hori ere ingo dugu. Eta hitzaldiak ere, YouTube bidez, eskainiko ditugu, bai Goien Nagusi adibidez, hemengo talde, esan dizuetan, eskualdeko jubilatu talde interesgarri, eta beraiekin batera antolatu dugu. Baina beste gauza bada. Beste gauza bada, ikusi nun izan den zientziaren aurkikuntza horiek, eta zer da kezkatzen digun. Eta argi dago, momentu honetan, osasunaren alorra udala kezkatzen diguten, zer da gertatuko zaiguna, orain txertoa, bai hasieratik, diagnostikotik, prebentzio tekniketan, eta konponbidean ere, txertoan ere entzuten da, nik ez dut txerto hori hartuko, nik ez dut informatu behar da, baina zorroztasun zientifiko batekin, ze hori da nik ikusten dudana, modu digitalean informazio asko, baina gero, guk aurreko astean COVID positibo bat izan genuen, eta inorretzekien nola zenbat egun zer egin behar genuen, protokolo horiek bai egin genituen gelarenak, eta neko erresa izan zen, zegure guk ez dugu publiko askorekin lan egiten oraindik, baina hori egina dago, aurrera egin beharra dago, eta nik uste dut informazio zorrotz hori edo ahalbidetzen saiatu behar garen guk. Eskerrik asko, Rosa. Rosak aipatu dunetik nik bi kontzepturekin bat egin nahiko nuke, alde batetik pandemia hau aldi baterakoa izango dalarekin bat nator eta guk ere gure hausnarketak eta erabakiak zentzortan hartu ditugu eta bestalde
digitala fizikoaren osagarri bezala hartzen dugu, ez da guk ere bagatoz horrekin digitalak, ingurune digital ez da berrikuntzarako ingurune egokia, ez? Eta berrikuntza behar dugu, interakzio berdina ez da sortzen gure erabiltzaile edo bisitarekin, eta guk badakigu behintzat erreplikak ematen dituen emaitzak ez dira lortzen digitalean, ezta? Bi kontzeptu horiekin, ados. Igual hasieratik ari gera pentsatzen, mundu digital bat sortzen desunean, erakusketa bera digitalizatzen dezulako edo programa desberdinak sortzen dituzulako, maila berdinak jatzen dituzu, gauza berdinak eskatzen jozu erakusketa fisiko bati eta erakusketa digital bati, ez? Eta ez dute zertan gauza berdina izan behar. Hemen planteatu nuenean erakusketa digitalizatu behar genuela, erakusketa virtual bat sortu behar genuela, segitu lehendabiziko galdera izan da. Eta orduan, hori sortzen baldin baduzu, jendia ez da honea etorriko. Eta esaten, ez da gauza berdina. Gauza desberdina da, esperientzia desberdina da, bizipen desberdin bat izango da. Fizikoki etortzen zarenean gauza batzuk biziko dituzu, eta digitalki bizitatzen zunien erakusketa beste gauza batzuk izango dituzu. Hor, bi aukera sortzen dituzu. Leno, aukera bakarra zeon, orain bi dauzkazu. Leno, Massachusettsen zegoen tipo batek ezin zuen erakusketa hau bizitatu. Orain bai, alko du bizitatu, eta gainera, gai horietan gehiago sakondu. Ze fizikotan, muga fizikoak dituzu baita ere. Digitalak eskitzizuna da, muga fizikoiek hausteko aukera. Gaiak zabalduz, gaiak proposatuz, eta nik ez dut produkto berri bat sortzen. Erreminta berriak sortzen ditugu. Gauzontan, hezkuntza mundura berriz bueltatuta. Ikastetxeei hezkuntza munduari erremintak ematen dizkiot, behaiek erabiltzeko. Eta dialogo bat sortzeko, elkarrizketa bat sortzeko. Guk erreminta batzuk eman, baina gero ere bai sortu egiten dituzte beste gauza batzuk. Konfinamentuan ginenean, segituan jendia hasi zen gauzak sortzen. Leheno atzoko presentazioen batean ikusi genituen argazki artearen historiako argazki famatuak, jendeak bere etxean berriz erreplikatzen, bere argazki propioak sortzen, ez? Orduan, horraz izan, ja dialogo batzuk erantzuten dezu. Komunikatiboki ere bai, esfortzu handia eskatuko digu, baina ezin dugu lehenoko paradigma berdinetan jarraitu. Gure buruak ere bai aldakin barko ditu. Jendeak eskatu egiten du kanpotik, jenderi erremintak ematen baldin badizkiozu, jendea hasiko da gauzak eskatzen baita ere. Eta erantzuteko azkartasun hori ere bai izan behar dugula uste dut. Hori da nire zer bat. Azkenean, bi gauza desberdin sortzen dira, fisikoa eta digitala gauza desberdina dira, esperientzia desberdina dira, bakoitzak bere beharra ditu eta bakoitzak bere eskari propioak jasoko dituzu bi mundu desberdin horietatik. Hombre, nik hor, erabat ados zurekin, bi mundu ezberdin dira, bi esperientzia ezberdin dira, lehen ere Itziberrek esan du, baina, bueno, guk ere museoan Second Canvas aplikazioa dugu bilduma historikorako eta arte ederretako bildumetarako, eta, a ber, Euskarri digitalek aukera ematen dizu, inkluso ikusten duzuna, baina haratago jutea eta informazio osagarriagoa planteatzeko, inkluso artelanetan detaileak ikusteko, orduan, hau da, eztabaida bat mahai gainean egon dana atzotikan, ez? Zenbateraino, ez ote duten jun behar presentziala, esperientzia presentziala eta digitala nolabait parekatuta, baina hemen dago, eta baita ere mahai gainean jarri den zerbait da, dagoela izugarrizko hutsune digital bat, ez dago batez ere, eskolei begira, ez? Lehenko egunen irakurri nuen, Eusko Jaurlaritzak 20.000 ordenagailu eskuratu ditu eskola publikoetan banatzeko. Zeren, esaten da, bretxa digital edo hutsune edo digital hori errealitate bat da, ez? Eskola mailan, ez? Eta bestaldetik da ere bai, gaitasun, kompetentzia horiek teknologian aritzeko, hori ere detektatu dute, ez? Irakaslegoarengan, esan nahi dut, ez gaude, ez, eta baita ere museoteknikari bezala, ez gaude denak, agian behar den moduan prestatuta, orain badirudi lehentasuna ez, baina erramenta funtseskoa bihurtzen ari da Euskarri digitala, baina benetan, hor dago nolabaiteko abagune bat edo aukera bat gu formatzeko, eta aldi berean dago zailtasun bat, zeren, errealitate digitala konplexua da inguruneen arabera, ez? Orduan, ni erabat ados, hori esan dezun horrekin,
baina baita ere, konstienteak izan behar dugu, digitala zalantzarik gabe ez duela izan behar helburua baizik eta bidea. Eta bueno, ze gertatzen ari da orain, gertatzen ari zaiguna da, gu museoa ireki genuenean ekainean, bai, egin ditugu bisita programatuak, egin ditugu bazkidentzako bisita bereziak, beste pertsona batekin oso mugatuta, batez ere osasun segurtasun arauak direla eta, baina horrek ere, beste irakurketa bat egiten badezu, ematen du museora bueltatzeko eta museoan egoteko beste bizipen batzuk egiteko modu bat, ez nahi, museoak atzosatu zuten ere bai, sortu dira, nolabait fluxu masiboak egoteko, jendea etortzeko, turismoa sartzeko, eta orain bueltatu gera, kasi al templo de las musas, ez? Osea, beste realitateatera, orain egin bat ditugula bisitak mugatuagoak, jende gutxiagoarekin, baina horrek ere kalitate bat ematen dio bisitari, ze azken batean, tatzena gero zenbakiak eskatzen dizkigutela, ez da? Baina kalitate bat ematen dio bisitari, zeren taldeak txikioak direnean, partekatzea errezagoa da, hitz egiten ari gea, guzti honek esan duen eraginkortasuna emozionalki. Osea, gaude momentu batean, gure erlazio afektiboak hankaz gora jarri direla. Hori ere partekatu behar dugu. Hori ere, eta artelan bat edo piezaren bat horretarako ere aukera ematen badigu, hori egin. Baita ere horre ere nik usteet, eta botako beste hausnarketarako kontu bat, diskursiboki ere, agian jun behar dugu bestelako hausnarketa batzuk egitera egoera guzti honek nola eragiten ari digun gure emozioetan, gure zentzu animikoan, nola bizitzen ari gean, eta hori museoan ditugun piezen bitartez, nola aldatu dira gure giza erlazioak, gure eguneroko bizitza, nola eragin digun emozionalki, eta hori piezak balio badute hori artikulatzeko, eta horren inguruan hausnartzeko nik uste dut ere bai hori ere aukera bat dala, ez? Ez dakite, botatzen dut, besterik gabe. Ni ados nago gauzazukin aprobetxatuko dut, bota ez zuten azkeneko galderetako, gaietakoa da, nola, nik uste miren, erabili duzula, nola kaptatu irakasleak, ez da? Eta hori izan ikusi edaka, oina ipatzen ari zaren egin. Ni irakasle naizen aldetik, ez naiz, museotan ibiditakoa, nik uste garbi lotuta ere ideia horrekin, kuantitatibo, kualitatibo horrekin, nik uste nahiko garbi behar dugula gu museotikan eskaini behar dela baliabidek. Baliabidek motibatuta dagon edo motibatuta egon daitekin irakasle horrentzako, bere arkitektura didaktikoa eraikitzeko zuen baliabiderekin. Beste modua da, lehen Xabik aipatzen zuna, nik uste ekain berri eredua da, exitoko eredua da, zu potentzia, programa antolatuta dago, irtera badu, baina hori da modelo bat. Baina zuk museotikan beste zerbait nahi baldin bazute eskaini, zu bakarrikan eskaini barezu baliabide batzuk, bakarrik, eskaini barezu baliabide batzuk, eta nolabait ere lortu motibatuta egon daitezken ikasle horiekin zerbait ereiki. Horrek ez dizu zenbaki emango, horrek emango dizu kalitatezko esperientziak. Zergatik bestaldetik ere laguntza lortuko duzu, motivazioa, azte binenenik garbi dakat, ondari inguruan ibiltzen dira guzik extra motibau gaudela, porque inorik inguruan ez gaitu ulertzen zertarako zergatik. Eta nik uste bertako edo berezko baliabide horiek ere batu behar dira. Hori da, hori zuek komentatzen izaten gehitzeko, eta ni mirenek bezala ingo dut beste bi perla utzi. Oso interesgarri ditu izait, hasieran eneko planteatu duna, garbi asko COVID-a izan dela krisi bat, eta krisi guztik bezala bultzara bat ematen du, eta krisi eszenatoki hortatik ere ateratzen zehala, aurreraka, hori sustengarria izan leke, etorkizunerako egiten ari gara gauza guztiek ere sustengarriak izan daitezke lortuko dugu mantentzia. Hori uste dut zuek erantzuteko edo nahi bazute gai horrietzeko, eta gero aprobetxatuz hori izkinean daukagola koldotari ala sekolkanbaz komentatzen, jatikeko podemos entrar al saco eta berzer esaten digun eta zertan jarraitzen dugu, bale? Nik azkar, krisia oportunidade bihurtzearena, krisiak dakarren gauza bat da
denok bizi izan dugun estres punto hori, ez? Konfinamenduakin hasi ginean, nik sekulako krisi bat izan nuen, 2 erakusketak bertan bera gelditu zitzaizkidalako. Eta momentu hortan gelditu nintzen, zer egin behar dut, nire lanakin zertan geldituko naiz. Horrekin 2 egun, 3 egun, 4 egun, lankidekin hitz egin pixka bat, eta bestera eman behar duzu buelta, ez? Aukerak bilatu eta aukerak hartu eta landu eta hortik sortu, ez? Baina egia ezin dugula denbora guztian krisi egoeran egon estres punto horrekin, ez? Hartu behar dugu bide bat, bide horretan jarraitu, prueba error, probatu, ebaluatu, zuzendu eta sortzen joan. Ja beste ritmo batekin hasikera, badakigu egoera guztiz aldatu dela eta Rosak esan duen moduan ez gara bueltatuko lehenoko situazio berdinera, ez? Orduan, hartu dezagun bide bat, aukeratu dezagun bide bat, horrekin jarraitu eta bidean harriak topatzen baldin baditugu, salto eta jarraitu horrela. Hori izango da, nik uste dela orain daukagun bidea, ez, edo aukera. Egia esan, zurekin ados. Gainean nik uste dut, bakoitzak bere bidea hartzen ari duela, ez? Batzuk Martak aldetzen zuen txatean, bai, baina nola egokitu dituzun baliabideak modu berri batera, horrek ere, lan askatzen du eta gastu bat, ez da, nahi dut. Nik uste dut izan behar dugula efizienteak. Guk egin genuna familientzako izan zen. Zer daukagu momentu honetan? Errazena da egokitzeko eta era azkar batean eskaintzeko. Ikusi behar duzu, zure baliabide guztien artean, zer dezun errazena dena eta egin, ez? Eta bakoitzak ordu nik uste momentu batean, esan dezuna zukeneko bide bat hartzen ari. Batzuk, dagoeneko goizean Aitziberrek esan du, berek eskoletara joko dutela, naiz eta batzutan, retizentziak egon zentzu horretan, eta beste batzuk esan dugu, gu egongo duguna da momentu honetan ikastetxeekin erlazioan jarri, eta bai gaude hori ez eta aipatu lehen, baina daukagun eskaintza hori, dagoeneko ikastetxe batzuk eta dekaritza izkigu, egokitzen ditugun eskaintza, bagian bisitak izango dira laburragoak, tailerrak ez ditugu burutuko osasun kontuengatik eta, baina bai planteatzen ari gena da, material autonomo batzuk nolabait eskaintzea, eta material hori lehenko gunean hitzaiten eginen, ez? Material autonomo bat planteatuko dugu familientzako, ez? Nolabait, eukidezaten egiteko. Eta eskolen kasuan, gure materialak izan ordez, guk eskainen material batzuk egiteko, baina beraiek material hori manipulatzeko beharrezkoa, etorra daitezke, zergatik ezin dute etorri aurrak eskola, museora, beraien estutxearekin, eta zuk material bat eskaini, eta, batzuk bisita egiten ari den bitartean, laburragoak izango direnean, beste batzuk jarduera hori egiten ari dira, bisitak ere laburragoak badira, baina talde txikiagotan badira, esperientzia nik uste dut aberasgarriagoa izango dela, eraginkorragoa, esan detena den, eta handik txikiak ahalbidetzen dute komunikazioa izateak gertutasun handiagokoa, eta beste batzuk, nik uste dut momentu honetan, zuk esan zuen, bakoitzak jarraitu behar du bide bat, aukeratu bide bat, ez dakigunez zenbateraino eta noiz arte egongo geran horrela, baina argi dagona da gure hezkuntza praktika jarraitu behar dula aurrera, ez? Eta horren arabera, gero, etorriko dira, prueba error horren bitartez, zer funtzionatzen duen eta zer ez, eta nik uste hemen mahai gainean jarriko dut beste gauza bat, atera dana atzo, partekatu behar ditugu gauzak, oso garrantzitsua da, nahiz eta museo eta erakunde ezberdinak izan, momentu honetan, egiten ari giran museo laboratorio, más que nunca, orain bai gaudela en un museo laboratorio, ez egonkortasun honetan, gure praktikak ari dira egokitzen daukagun errealitatera. Eta praktika horietan, Aitziber esatzen goizean, positiboa dena, eta atera ez dena ere, partekatu, ez? Partekatu, azken batean, partekatzearekin, denak nolabait ikasten dugu, eta egiten dugu, publikoi, eta, kasu honetan, eskolei eta, nolabait zerbitzu egoki bat eta eraginkorragoak izatea, ez? Hori da pixka bat nire nola planteatu. Etorkizunari begira eta krisitik indartsu ateratzeko kontzeptu horretan, eta lehen aipatu duzuen bezala, nola kaptatu irakasle supermotibatu horiek, eta nik usten dut funtsian garrantzitsuena dela gure inguruko gizarteari entzutia eta
detektatzia zer da, beek nola bizi duten, nola ulertzen duten egoera, eta guk horretara moldatu. Eta hortik etorriko dira, esperientzi berri, exitodunak, ezta? Eta gure proiektua bidegarri egingo duten esperientziak, no? Orduan, zentzu hortan, leheno, nik aipatu dut bai, eta posten naiz Alexek ere aipatu izan da, nola, Ekenberriko eskaintza didaktikoa, nola izan den oso aberasgarria, eta nola eukidun horrelako exito hori, baina, hortako ere, guk ere formula, eta Alex zuzeuk eta nikok ere ondotxo dakizue, formula asmatzeko edo formulan emateko zenbat lan egin behar da, ezta? Guk ere irten ginen eta esperientzi desberdinak bisitatu genituen beste gune batzutan, eta azkenean ditugun arkeologia esperimentaleko jarduera horienak 2 ordutara mugatzen dira bakarrikan, eta erreplikaren bisita barruan dago. Oso denbora gutxina da, baina alaren nahi duzu englobatu esperientziak hartu alditun, alik eta gauza gehien, ez da lehen esaten bezala ukimenarena eta hori gana, ez da zentzumenena. Guk ere, kasu honetan, gizarteari entzun diogu, eta badakigu, badaola, aldaketa klimatikoaren inguruan, horrelako zalantza bat, kezka bat, eta guk ere eskaintza didaktikoaren jardera berri bat sortu dugu gai honen inguruan. Orduan, berrikuntza berriz aipatzen dut, eta barkatu, ez digitalian, fizikoki, jarduera fizikoa da. Baina berrikuntzak egon behar du presente eta beti ere ingurune fiziko batetatik datorren berrikuntza bat izan da dira, ezta? Eta horrela, entzumen aktiboa eta eskutsa aktiba hori eginez, gizarteak behar dituen beharrak entzunez eta horiei ondo erantzunez irtengo beha horrela, ezta? Formula egokiak horrela iritsiko dira. Bai, guk laboratorionetik, izena berez ere busoaren izena laboratorium pruskimikaria, Bergaran emaltzitun edo montatu zuen laborategia, izanik horregatik jarri genion izena hori, gainea, hortik abiatzen gara, eta hezkuntzari zuzenduta Alexek esan da guk, egia esan Bergarako irakaslegoa oso inplikatuta daukagu, ezagutzen gaituzte, eta beti probak egiten ditugu beraiekin, eta esaten diegu, zezate gure probatzaileak eta ondo funtzionatzen badu eskintza, pixkanaka edatzen juten gara. Egia da, guk hasieran esan dizudan bezala, ez ezaguna gara eta komunikaziorako lana egin beharra dago, inbertsio bat egin beharra dago, baina kalidadeko eskintza dela pentsatzen dugu, gu ez dugu kopuru handietan lan egiten, baina bai egia da, irakaslego guztia, eskintzen egun guztia probatu egiten dutela, eta egia da, lujo badala, bertako ikasleak, hona etortzea, eta hori egitea, Eta bestetik, guk, beraiekin proba egitea, ez da guk egiten dugun eskaintza, baizik eta beraiekin lantzen dugu, Beraiek parte hartzen dute gure maietan, eta Alexek esan duena, guk ahalbidetu egiten dugu. Osea, beraiek zer da behar dutena, entzun egiten dugu zer behar duzue. Eta gu orduan jartzen gara harremanetan edo unibertsitatearekin hitzarmenak egin, edo hezkuntzarekin oso garbi daukagu, publiko orokorrarekin ere bai, baina batez ere hezkuntzarekin. Eta oso eragile funtseskoak dira guretzat. Bitu, nik justo beste bi galdera aurrera eramateko, iruditzen zait leno, gaina zuzerrosak aipatu zu, publiko aldatuko dala, COVID-arekin aldatingo dala, Xabik ere baiezko eman du, baiezko borobila horretara, eta nik jakineko nuke lotuta aurrekoarekin, aber
ze aldaketa suposatu duen krisia, eta nola etorrikoan, galdetzia, ez? Egin ditugun gauz horietatik, zeintzuk etorri diak geratzeko. Hau da, ze geratuko da, egin dugun hortatik, eta gure eguneroko jardunean aldaketa bat suposatu dituen horien artean, zeintzuk etorri diak geratzeko. Hau da, nik uste teneko gera ipatzen zunka, guko indana, berri egin dugu, saiatu geha aldetzen, baina badakigu hori ez dela jasangarria. Dana ezin dugu, momentu batean, egile esaten, COVID ez da pasadan izan da konfinamendua, eta konfinamendua mapatian ere aurkitu geha, denborazko aspalditikan gainitun gauza batzuk egiteko presionatuak, baina egin ditugu, orduan, etorkizunen zer alko dugu mantendu, ez da, zer etorri da gehatzeko. Beste gauza batek, egite jozute edor geratzen da, porque mirenek aipatu du, eta zergatik ez dugu hitz egiten, edo elkar laguntza edo nola joten da, pentsatu alde zute zuen artian sortzeko komunikazio sare egonkor bat, zerbait elkartrukatzeko, 3 hilabetean behin, nolako keraren bat, ere, hor nik uste, ez da, beti, elkar laguntza eman dezakegu, bai ez, noraino iristen da. Eta gero, cada uno arrima las pasu sardina, ni aproveitatu zure, Eider Garetze hor daukagula, galderak egiten, pentsatu alde zaute jarraitzia lan egiten, hainbat kasutan, unibertsitateko, mastera mailerako lanekin, edo grauda mailerako lanekin, zuen hezkuntza zerbitzutan ikerkuntza proiektu txiki batzuk egiten, aukera hori ere handuzten. Bueno, venga, berriz ni hasiko naiz. Claro, hemen guztiak dano kontatu ditugun esperientzia guzti hauek datoz, kasu honetan hasiera punto desberdinetatik. Ez da berdina fundazio bat nire kasuan, udaletxeko instituzio bat, edo konzesio administratibo bat, 4 urtetarako konzesio administratibo bat duen enpresa batetik hastea, bakoitza dauzkagu gure aukera, gure limitazioak, claro, ni bakarra naiz, nire departamentuan. Badaude beste leku batzuk, departamentu batean 6-7 pertsona daudenak, ez? Azkenian, krisi honek ahalbidetu dugu etorkizunean egin nahi genituen gauzak azkarrago egiteko, lehen esan dezu bezala, Alex, baina, klaro, gero denboran mantendu barko dituzu, ez? Eta esatezu moduan gauzak erori egingo dira. Guk konfinamenduan eta konfinamendutik atera ginen momentuan, programa txiki batzu sortu genituen, erresa zienak, guretzako kasi tontakeri bat zienak, baina sekulako exito izan dutenak, eta derrepente guk ere bai, ikusekin hon, sorpresaz, exitoa zutela. Aukeratuz, egun batean, Donostiko argazkiak eta ikusita, konturatu nintzen, bazeudela eskultura asko, edifizioetan animaliak agertzen zienak. Eta tontamente jendeari Twitterren esan genion, aizue, bilatu Donostin dauden animalien eskulturak. Eta mapa batean jarriko ditugu. Erresa zan, etzan ez ere, jendia justo aiz izan, etxetatik ateratzen, paseo txikiak egiten, sekulako exituarekin, jendeak irantzuten egiten zigun, esan ez, nik hemen txorio dakar, nik hemen lehi bat dakar, nik hemen, eta mapa bat sortu dugu. Horrelako gauza erreiz eta simple batekin jendea hasi da konturatzen bere inguruan dauzkan gauzetan, ez? Eta gure helburuekin, fundazioak lantzen dituen helburuekin badatorren gauza bada. Hori badakigu mantendu egingo dugula. Erritmo berdinean? Ez, erritmo berdinean ez da joango. Ze etxetik atera garenen momentuan danak gogoz atera ginen eta gauza guztietan fijatu ginen. Baina ja egunerokotasun normalian hasi danean, ja erritmoa jetxi dela ikusi dugu. Baina programa hor mantendu dugu. Noizian behin gauzak ateratzen ditugu eta kontatzen ditugu. Eta hori bezala beste programa txiki batzuk. Zer gertatzen da? Ni pertsona bat naizela bakarrik, hezkuntza departamentu beste pertsona bakarra dagoela, eta azkenean aukeratu indarko duzu. Zertan indarregin eta zertan gauzak, utziko dituzu atzian, ez? Gure barne lanerako zer geldituko da. Hor ikusi dugu, kapazak gerela gauza berria sortzeko, sekulako esfortzu handirik egin gabe. Hausnarketak ondo daude, baina ezin dugu hausnartzen egon 2-3 hilabetez. Gauzak erabaki behar dira eta gauzak gaizki egiteko beldurra galdu egin behar dugu. Gauza proposatu, probatu, egin, eta gaizki ateratzen baldin bada, ez da gertatzen. Fuera eta beste batekin hasi. Beldur hori kendu egin behar dugu baita ere, ez? Eta esan dezu moduan, Alex, beste unibertsitatean ikastetxeekin lan egiteko nik uste dut hemen danok prest gaudela, egia da, egunerakotasunak ez dizula usten zu ni unibertsitatera joateko eta esateko, aizu, etorri zaitezte, baina guztiz irekita daude
unibertsitate zuek etortzeko, etorri, kafetxo bat hartuko dugu eta zeo zer aterako da seguro. Bueno, bari ere, ados nago, osea, ni ez dakit izaeraz positiboa naizen, baina nik uste dut, zertan geratuko dana, aurrerapen teknologiko edo digital guzti hori, osea, beti esan dudana, oreka bat edukita, eta baino gauza asko baliagarria dira, eta nik uste dut, museoaren jarduera edo ezagutza zabaltzeko, izugarrizko tresna bat zan, gure kasuan adibidez, zientziaren, historiaren museoa ginen, baina teknologia aldetik oso atzeratuta genbiltzan, eta honek aurreratu egin du, eta begira, gaur egungo, gaurko maingurua, oso modu eraginkorrean, inorre bere etxetik mugitu gabe, edo bere lekutik mugitu gabe, begira ze maingurua beratxa, lortu daiteken. Eta gero, publikoaren alfabetizazioa ere egokitzen jungo da, aurrera zen, orain edo zein edauka, edo zer gauza ikusteko aukera, eta konsumitzeko modu berria. Eta sareena, nik oso beti eduki dut garbi, eta orain inoiz baino gehiago. Elkar ezagutu, koordinatu, eta dauzkagun gauzak partekatu, lehen komentatzen genuen, aldi baterako erakusketen programa sartzen zara etengabe ekoizten, eta nik uste dut, elkar ezagutu eta partekatzeko momentua orain txedala ere, bai, berdin du, digitalki edo dala bezala. Eta egoerak esango digu, horretara egokituko garela argi daukat. Gizakia berez horrela da, eta bakoitza bere baliabidekin guk udaletxearen aurrekontuekin alduguna egingo dugu, hori argi dago. Baina badago dirua bakarrik ez duen, kontrolatzen ez duen gauza bat, eta da, sarean eta doain ateratzen diran gauza asko, nahiz eta lana izan, nik uste dut oso gauza aberatsa daudela egiteko oraindik. Nik uste, oin arte komentatu gomezala, hau berriz ere beste krisi momentua da, eta krisi momentu hortatik irten bideoiek atera behar dira. Ni oso gustura nago, baina hor bestalden daudenak ere aukera dakat hitzeiteko, eta orduan pasatuko dugu, mesedez hor zaudeten guztik beldurri gabe esku altxatu eta jarriko zaituzteko martxan. Momentos Mauro daukagu txintxo egiten, así que Mauro mesedez, nahizunean jarri kamera, eta hitzegin. Mauro, ¿estás rajado? Ez. Vale, bazpada, joder, ni hementxe plan modo amerikano eta kabolgauto tinazu. Ez, baina nik ez deta etxatu eskua eta zer, Cosas del directo. Ez. Ni jarri dut orduan, ni pentsatzen dut, aborotegia ez da bakarrik tresna edo digitalean jarri edo ez jarri. Agian izan daiteke aukera hon bat metodologia pentsatzeko eta aldatzeko. Dena aldatu da eta izan daiteke hori. Paregabea hori gurean metodologia aldatzeko. Era bat gainera. Bai, era bat ado zurekin. Gainera esaten ari gea, eta nik berriro insistitzen dut, ez nahet, guzti honek eragin digun xoka emozionala izugarria da. Osea, ez dugun, horrela da, ez? Eta orduan, nahiz eta gure mugak ditugun publikoarekin interakzio hori sortzeko, museoan, baina aprobetxatu dezagun aukera, talde txikiak direla, nahiz eta, nolabait horren inguruan hausnartzeko eta partekatzeko, ez? Osea, zer sentitu dugu, nola sentitu geran, orain nola sentitzen ari gehan. Ikustet, eta hori metodologikoki, orain arte, eramatea edo bestea, nolabait gure hezkuntza praktikoa bideratu dugunean, izan daiteke aukera bat orain edo erronka berri bat egiteko esateko,
guazen aldatzea esaten genuen. Ez bakarrik tresnak, baizik eta aldi berean ere baliabideak eta moduak. Osea, nolabait esateko, batez ere, lehen aipatu doana. Taldeak badatoz, banatu behar ditugu, denbora gutxiago egon behar badute, gu ere, jugo gera, eta enekok esatetzen bezala, prueba error horren bitartez, modu berriak bilatzen, modu berriak, eta horren arabera, ikusi, nola kudeatzen ditugun, eta nik esaten dut, niretzako guzti honek ere eragindu hausnarketa sakon bat, batez ere ikusita, nolabait esateko, bapaketeko-tasunean eman den aldaketa bat izan dela, horrek eragin digu estresarekin, enekok esan duen bezala, erantzutea, baina orain, gaude momentu batean nun, nahiz eta egoera ezegonkorra izan, hausnartu dezakegu, aldaketa horiek, nola metodologikoki eta baita ere nola egin ditzakegun, horren inguruan hausnarketa egin dezakegu. Eta probatzen joan, ez? Egia esan, ni baikorra naiz ere bai, baina errealitate bat badago mai gainean, eta da, ikastetxeen errealitatea oso konplexua dela, ni gaina, berritzegunearekin, Donostiako berritzegunean erlazio nahiko zuzena daukat, eta nik uste dut ikastetxeetan benetan egoera, barkatu ez zait gustatzen hitza, kontrolatzea edo kudeaketarekin egokitzen diren heinean, orduan, ahalbidetuko da nolabait aurrak museoetara edo ekipamendutara, kultura ekipamendutara etortzea. Bitartean, lehen esan duguna, bakoitzak bere bidea topatuko du, edo eskoletara jun, edo baliabideak webgunera igo, edo presentzialki ere aldeun neurrian eta osasun neurriek ahalbidetzen duten neurrian presentzialki ere lan egin, baina nik uste dut momentu batean gaude, junbar degula nolabait, probatzen eta maitzak ikusten, baina, eta erdiberan hausnartzen, eta bakoitzak bere bidea egiten errealitate bakoitzaren arabera. Eta esan dezuna zer gelditu da, ez? Aprobetxatu zea, Alex, guk esan duguna, guk egin genuen esperimentu hori nolabait esateko, genituen baliabideak egokitzea eta astero igotzea webgunera eta horrela material bat eskuratzeko aukera hori, hori orain egingo dugu presentzialki jarri museoan, presentzialki ahalbidetu, autonomo batean bisita egin ahal izateko. Bestalde, elkar laguntzen zaerei dagokienean, ari geha pentsatzen, Euskal Herriko hezitzailea 2 urte oro elkartzen gera, hausnarketa egiteko. Ari geha pentsatzen, hausnarketa sakon bat egin behar dugula honen inguruan, eta ari geha pentsatzen, honen inguruan topaketa bat edo egin beharko dugula, osea, hortan ari geha lan egiten. Eta azkenekoa, praktikak, masterrak, gure kasuan behintzat, Santelu Museoan dagoeneko praktiketako pertsonak jasotzen ari geha, baina, klaro, segurtasun neurriak direla eta, osasun neurriak direla eta, protokolo batzuekin, baina dagoeneko ari dira, graduko bai pedagogiakoa eta bai gizarte hezkuntzakoa, ari dira, baina, etortzen dira, egunero etorri ordez egun, gero etxetik lan egiten dute, baina ari dira dagoeneko martxa hartzen, ez? Eta, ikusiko dugu, berriro konfinatzen bagaituzte, badakigu zer den, aurrera egingo dugu ere bai, ez? Ni behintzat baikor nago. Alexi erantzun ez eta jarraitu zunekin hemen zer dago geratzeko, hemen geratzeko dauna da, aipatu zue, talde txikiak diala, eta maskarian erabilera, milaka gauza aipatu ditzakegu, eta miren oantxe aipatu duzun bezala urrungo olatu aldi bat badatorkegu, pandemia bat, edo dena delakoan ikusten dut ikasi dena dela bidelagunak topatzen, eta ditugun lankintza sareekin hartu emanak eukitzen jarraitu, eta hiengandik ikasi guk horrela egin dugu, ezta? Pandemia etorri zitzaigun protokoloak ziala eta
horietara jo dugu, eskualdeko, Euskal Herriko, nazioarteko lankidetza saretara, zeiten ez duzu, nola, alegia, ezagutza elkarbanatzearekin elkar laguntzen dugu, bide lagunak hortako daude, ezta? Elkarrendik ikasteko eta aurrea jarraitzeko. Zerbait okerra datorkigunean badakigu nola joan, ezta? Bide lagunen gara joan aldego. Naita ezkoa da. Aprobetxatuz espalditik hemen dagoen galdera bat Eiderrek bota duguna, nik uste beak hau zehatza da, eta igual zuen esperientzien oinarritu zaitezkete erantzuteko, ezta? Aipatzen zuen, erakusketen digitalizazioa eta nola egiten zen duten, baina niretako bukaeran zegoen galdera, ezta? Kalitatezko bizita gidatu virtualak egiterik badago. Galdera potolua da, baina zein da zuen iritzia, zuen esperientziatetik abiatuta. Jarraitzen duetan erantzuna laburra izango da, segurazki ezagutzen dezuela. Erantzuna ziurrazki da, bai, eta nire Rosaren antzera positiboa naiz edo optimista naiz eta seguru dagoela kalitatezko bisita gidatu digital bat egitea. Gu ez gea hortan sartuko ekin berrin. Gure helburua izango da etor daitezen gure erreplikara eta bizipen horiedanak bizi ditzaten. Ez dut esan nahi, egingo ez ditugunik, izango dira osagarri, ez da, lehen esan bezala. Esperientzia desberdina izango dalako eta gure kasuan argietara gu museo de sitio bat gara, ez da, gune batetako ondare bat ezagutzeko museoa, etorri behar da. Erantzuna da bai eta posible egingo dugula, bai. Baina, ez da izango gure apostu fuerteen. Igual hor desberdintasuna da pentsatzia, bisita gidatu digital bat, virtual bat, bisita fisikoaren berdina izan behar duela. Eta ez du zertan, ezin du berdina esan. Zuk egein berri bisitatzen zunean, egein berri bisitatzen zu, esperientzia guztiarekin, zentzumen guztiekin. Bisita gidatu virtual bat egin daitekela, seguro nago, hor herramientak egongo dira, eta bilatzea, eta igual incluso sortu egin beharko dira. Pero ez da, esperientzia fisikoaren berdin izango, beste gauza da, ez da okerrago izango, ez hobeago izango, desberdin izango da guztiz. Eta ezin dugu txipa izan, buruan izan, gida bat izango dugunik aurre-aurrean, mugitu egingo dana berdin-berdin, fizikoki egongo baginen bezala, nik uste gauza desberdina dela, interfaz desberdin bat delako, beste leku batean zaudelako eta beste esperientzi bat beharrez izan behar duelako. Aparte, barkatu, aipatu dugu lehen, bisita virtualak dagoeneko, erabata da zurekin, eneko, gauza bat da bisita presentziala eta beste bat da virtuala, eta inkluso bisita virtualak modalidade ezberdinak izan ditzake erabat, hor daukagu second canvas bat bisita virtual bat da, eta hor ez du inolako, dauzkazu obra batzuk, zuk egin dezakezu obra horietan murgildu, eta hausnartu, eta aztertu, eta, nik uste momentu honetan, noski, bisita virtualak bideragarriak dira, baina izango da, orain kasu batzutan esan duguna, kain berri dauka, Santelmo dauka second canvas, bestelako erak bilatu daitezke, eta bilatu daitezke eta bilatuko ditugu, hor ere beste gauza bat bota dezaket, bisita virtualak museotik atera behar dute, eta erabiltzaileek ezin ditzakete beraien bisita virtualak planteatu, badago jende asko gure musikiko edukiekiko erakargarritasuna duena, eta zergatik ez bisitariek hori ere jardunaldioetan mahai gainean jarri da, zergatik ez partaidetza izan erabiltzailetik eta erabiltzaileek ekarpenak egin ditzatela bizi museoaren edukiekiko eta ikuspegi berri bat eta irakurketa berriak bilatu, hau da, irakurketa berriak ez daitezela izan bakarrik museoaren aldetik, baizik eta erabiltzailea beraiek ere ekarpenak egin ditzatela eta bisita virtual horiek zergatik ez erabiltzaileek planteatzea edo izan daiteke beste bide bat publikoarekin hartu emana eta erlazioak estutzeko. Dagoeneko ja egiten da, hainbat museotan, aukeratu zuko dituzun obrak eta egintzazu zure ibilbide propioa eta gero juten da beste erabiltzailea gustatzen zait eta egiten du ibilbide hori, orduan
guzti hori nik uste momentu honetan gaudela oso zentzu ireki batean, ez? Osa, aukera oso anitza dira. Adibide tonto bat jarrita, da konparazio bat, bisita gidatu bat pertsona batekin edo bisita virtuala. Konparaketa hori izan daiteke bisita gidatu fisiko bat gida batekin eta audio gida batekin egiten dezun bisita. Berdina dira, ez, desberdina dira. Esperientzia berdina da, ez, leku berdinan zaude, baina gida batek zerbait kontatzaizu modu batean, zuri egokitu egiten zaizu, segun aurpegi jartzen zuen, aspertu aurpegia jartzen baduzu, pues beste modu batetara reakzionatuko du gidak, baina zu audio gida batekin aukeratzen dezu zer entzun nahi dezun, noiz entzun nahi dezun, gelditu dezakezu. Okerragoa, hobeagoa, desberdinak, bi produktu desberdin dira, bi esperientzia desberdin dira, bi erremente desberdinekin leku berdinan. Orduan, bisita gidatu fisiko bat eta bisita gidatu virtual bat, bi gauza desberdin izango dira, komplementarioak eta bakoitzak izango ditu bere gauza onak eta bere gauza txarrak. Goazkeneko urteetan egondu geha ikertzen ondare eta museotako apen inguruan, eta nahiko garbi ikusi da guk eremu formaletan egindako ikerketetan hezitzaileen mediazioa nahitaezkoa dela. Edozein, ikusi dugu baliabide nahiko onak gaizki erabiliak eta baliabide eskasak ondo erabiliak. Nik uste nahiko garbi geratzen dela, modu honetan mediazioa beti oso garrantzitsua dela. Hezkuntza ikuspuntutik, esan dizuet oso garbi, hezkuntza arkitektura ukitzea. Ukitzea helburu batzuk, eta ez pentsatzea jendia ikasiten dela, por generación espontánea baizik helburu batzuk, eta nik uste hemendikan zaudetenok ere nahiko garbi ez dute hori, asko ere hasitakoa zeate hezkuntza ikuspuntutik, ez dela ondare, ni ondaretik arkeologo izan nintzen, eta orduan bakizute arkeologo guztik, lo más importante es nuestro yacimiento, nuestra pieza, lortu aldizateko ikaskuntza esanguratsu bat, nahita ez, mediazioa oso garrantzitsua, eta hor dagoen pertsona, hor dagoen hezitzailea, ez nahi sartuko mediadore hezitzaile eztabaida horretan, baina nik uste oso garrantzitsua dela, eta gure ikerketetan hori nabarmen argi geratu da. Bueno, nik uste dut, ideia honekin, Alesek bota duen ideia honekin, beste norbaitek ez badu nahi zerbait gehiago aipatu, itxi dezakegula. Eta eskerrak eman, egia esan Ales zuna ezin duna lortu da mai inguru hontan, eztabaida sortzea beraien artean, eta inkluso txateko komentarioak ere, beraz, zorionak, denei, parte hartzaile guztiei. Zorionak denei, niretako plazer handi bat izan da, zuekin etorri eta ikasi tarte baten, oso da. Oso berazgarria da bai, egia esan. Bueno, nire partetik agurtu, gogoratu ostiralean urriak 2an saioa ere badugula, workshop bituar bat, izan bartzen dutela aurretik. Eta nire partetik listo, ez dakit Martak zerbait gehiago nahi duen gehitu, eta eskerrik asko esandakoa. Agur. Ba, eskerrik asko guztioi. Hemen itxiko dugu, gaurko eguna, eta ostiralerako badakizue workshop da, itxita dago. Eta el día anterior os enviaremos, a todos los asistentes, os enviaremos el link para entrar a la sala el día anterior. Es el workshop de Elena Villaspesa que nos ayudará a entender cómo medir esos impactos digitales. No sé si tenemos algo más por parte de la organización. Simplemente agradeceros otra vez el día de hoy, el día de ayer y seguimos. Así que, mila esker. Bai.